Kaixo, atxaldeon. A ver, kaixo, zei zaiten zu? Blogeako txaleko norkako zeirakurtzen. Oso da, informatika gelan zaudete, ez? Josu, eta zu zei zeiten? Lehenko zian aierria informazioa bilatzen eta gero URren apuntatukoet. Ondo, segi. Eta zuek, zei zate? Gure bailegia bilatzen. Astronautana. Astronautana, eta zuek, a ber, ara? Zein da hoi? Pues Neil Armstrong. Oso ondo, segi. Aiba, eta zuek, zei zate iten? Eta nundi sartu zeate horrea? Googleetik, eta zu? A ber, nola ite zuen? Oso ondo. Kaixo, eta zuek zei zate iten? Matematika. Matematika? A ber, eta zai alda? Emanen behar. Eta, ze muzite zuen, ondo? Bai? Bueno, segi. Eta zuek, zei zate iten? Matematika. Zuek ere matematika? Bai. A ber. Ui, azu zaude hor. Eta zuak, zai alda. Piskat. Bueno, segi. A ber, eta zuek zei zate iten? Mekanografia, Matematika. Zuek ere matematika? Bai. Eta, zemuz, dijoa? Ondo, hor zein behar da? Pues, hemen behar da, hemen zenbat dauden eta gero hemen eta gero trenek zenbat gutxiago dauzkan jana baino. Bueno, pentsatu. Zu zemuz aizea? Ondo. Zure matematika egiten, ez? Bai. Oso ondo, segi. Eta hemen azkenekoa? Kaixo, zu zei zaiten? Matematika. Zure matematika? Bai. Zai alda? Ez asko. Bueno, eskarrik asko, Agur denoi. Aio, agur.